Ariketa hau egidura harmoniko sinplearen abiadurari buruzkoa da. Eta daukagu hemen zenbait datu, eta hoiekin galdetzen digutena da zein den abiadura t berdin 5,25 segundu denean. Dakigun bezala, abiadura kalkulatzeko bi adierazpen hauek dauzkagu, eta orain egin dezakeguna da abiadura maksimoa ezagutzen dugunez, badakigu abiadura hemendik aterata, abiadura maksimoa izango da kosinu bat denean, beraz A omega, edo kasu honetan ikarratu 0 denean, ondorioz adierazpen berdina daukagu, omega bider A. Orduan, edozein hartuta, ordezkatzen dugu, beraz, 9 pi berdin 0,3 metro bider omega, hemendik omega askatzen dugu, eta daukagu 20 pi dela. 20 pi radian segundu. Orain, ordezkatuko dugu hemen, beraz, abiadura berdin 0,3 bider 30 pi, bider kosinu 30 pi t gehi 0. Hasierako fasea 0 delako. Beraz, abiadura t berdin 5,25 denean, hemen ordezkatzen dugu denbora, 5,25, eta emaitza da 0 metro segundukoa. Berdin v 5,25. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez, iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.